antzerkia egiten detenen, jona izan dugea, hiri berdina, bai euskeraz eta bai erderaz, bi bertsiokin, eta ia gehienetan, erderazko bertsioa jende gehiago juten da. Zagizatik den, euskal kultura badau eta euskal kulturzalek badaren, oski, hiri guztik ez die igualak, eta herri txikitan adibidez, euskerazkok bete egiten die. Baina diferentzia daue, leku batetik bestea. Nik uste gure hirik eta herrik diseinatzeko orduan eta aztertzeko orduan ezinbestekoa dela nola bizitugun jakitea ez. Eta hortako ezinbestekoa da jendekin hitz egitea, bakoitzari bere hizkuntzan iristea, norbeak bizitulako bere espazioa bere hizkuntzatik eta bere kulturatik ez. Sukaldean azkenean munduko jende asko dator, ez? Mexikarrak, japoniarrak, leku guztietako jendea ez. Orduan, pixkat zaila egiten zaigu euskeraz aritzea sukaldean bertan. Euskal dantza tradizionaletik abiatzen gera ikuskizun garaikideak edo ikuskizun berriak sortzeko. Bino, euskal eta tradiziotik abiatze horrek badu bere eragina eta handia gainera, ez da? Sentimentu kontua da, euskeraz produzitzen eta bizitzen jarraitu behar dugu euskaldunek galako, ez dugu beste erantzunik. Arkitekto eta egintzan gabiltzanak parte hartzen guruan, euskara guztiz beharrezkoa daukagu, lurralde eta herriaren nortasun handi bat ezagutzeko bidea delako. Eguneko gauzetan bai egin daitezke gauzak, ez? Makarta euskeraz eduki, hartzen dugunean telefona beti euskeraz erantzuten dugu, jendea horrek asko eskertzen du. Euskera iruditzen zait dela herri baten nortasunaren eta kultura baten adierazgarria, eta kasu honetan gu hortikan abiatzen gea gure lanerako. Nik uste gure ikuskizunetan beti presente dago euskera, askotan hitzez, eta bestetan arimaz baita ere, ez da? Nik dena euskeraz pentsatzen dut, sentitzen dut, orduan euskeraz bizi naiz eta euskal kultura nahi dut. Horrek ez esan nahi hemen ikanpoako ezer ezin deunikin. Euskaldun izatek ez esan nahi hemen ikanpoako edo gazterazko produziuk ezin dezunikin. Baina benetan sentitu behar dezu eta defenditu behar dezu itxen dezuna. Ze guk ez badeo defenditzen, horrek ez dugu defendituko. Euskal Herrian, zenbait herri auzoetan euskal hiztunak modu baten erlazionatzen dira espazioarekin eta euskal hiztunak ez dienak beste batean, ez? Eta errealitate guztiak txertatu behar dira hiria berdiseinatzeko edo pentsatzeko orduan. Joan Eder bere saltxan eskaini ziatenean niretzako erronka bat izan zen, ez? Programan bertan asko ikasi nuen, hori ez, hiztegia eta euskal hitz batzu bat nituen ezagutzen, ez? Eta niretzako hori programan egotea erronka bat izan da. Jende aurreko agerpenak diran jarduera guztiek eragin bat daukatela. Batzutan zuzena eta bestetan zeharkakoa. Euskeraz jardutea, lan horiek euskeraz ematea, jendeak ere ohitura batzuk eta ohitura horiek euskeraz sentitzea, ikusle bezala parte hartzea, parte hartze zuzena izatea, euskeraz gertatzen baldin bada guztia, zalantzei gabe. Egunerokotasunean arrunt bihurtzen da, ohiko bihurtzen da, eta gehiegi pentsatu gabe euskeraz bizitzeko aukera ematen du. Eta ik? Eta ik? Eta ik? Eta ik? Nola bizi dunk euskera?